langileak. Ikastola sortzearen arrazoi nagusietako bat euskara eta euskal kultura babestea denez, beharrezkoa ikusten dugu gaurkoan bezalako egun bat ospatza eta bide batez ondorengo mezu hau Birgogon astea. Doinu eta argia euskara guk guzti. Euskararen ardura denona da, nirea, zurea, gurea. Egin daigun euskaraz gelan, jolasordoan, bazkal orduan, geratik etxera, etxetik kalera, dendetan, plazan. Egin daigun ingurukoekin euskara. Ero, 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 goizero eta gauero. Izan ere, bakoitzarekin euskaraz loretan hasten bagara, euskaraz bizitza lortuko dugu. Ero, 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 goizero eta gauero. Euskararen egun. Gainera euskara egin dakien garaioetan gutxiago erabiltzen dugunez, garantzua da egarregaz barra erabiltzen. Euskararen eguna, egunero, egunero. Algaitezen gaur bertan zain nio eraia. Egun otxonetan zabako eretu eta euskal kanta batzuk abestuta dantzatu. Estribilloren letra eskuartean dekozuen, beraz lagundu beste. Baina ez dugu inor betirik ikusi gure, dantzan ere egin ezazuen. Presta